Adi hurrengo albisteari Euskadiko ikasle kaize kalitate txarra arnasten baitute, beraien ikastetxeetan, horixe da ekologistak martxan taldeak egindako azken ikerketaren ondorioa. Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiko 78 ikastetxeren aire aztertu dute, eta iaia guztietan 86an nitrogeno dioxido konzentrazio altuegiak daude. Munduko osasun erakundeak ezartzen duen mugatik gorakoak, metro kubikoko 10 mikrogramotik gorakoak. Bakurekin dugu Kepa Olaiz, ekologistak martxan taldeko kidea. Kepa, egunon? Kaixo, egunon. Lehenik eta behin, eta titularra ikusita argi dago emaitzak ez direla batere onak. Ez datuak kezkagarria dira, eta gaina jakinik Europatik zer direktibak ditugun bete beharrak 2030erako, eta han ere mugak jaitsi egiten dira. Orain arte, nitrogeno dioxidoan muga zegoen 40 mikrogramo metro kubiko, eta orain planteatzen ari dira, 2030erako hori jaitsi behar dela 20 mikrogramo metro kubikorako. Eta zer esanik ez, munduko osasun erakundeak esaten duna, aspalditik, 2021-etik ununtza, aplikatu beharko litzakela, komenigarria litzatekela, gure osasuna babesteko, zuek esan duzuten datua ez, 10 mikrogramo metro kubikorako. Beraz, hortik oso urruti gabiltza, gure datuak adierazten dute, 20 mikrogramo horietik gora gaudela, uneko 60, 70 neurketak egin ondoren. Beraz, urteak direktiba Europarrek esaten duen bezala, 2030erako hori dena betetzeko, oso egoera urrutian gaude, eta pausoak eman beharko ditugu, horiek betetzeko, eta batez ere, osasuna babesteko gure aur inguru horietan. Hau da, gure aurrak bizi dira 8-7 ordu egunero eskoletan, hezkuntza beraien jabetza hori egiteko, eta inguru horiek ez dira babesgune gure aurrentzat eta osasuna babesteko. Beraz, garrantzitsua da irteera alden azkarren ematea, eta hortarako, bai udaletxeak, bai instituzio erakuzietako eskolako arduraduna, familiak, eta elkarlanean lan bat hasteko eta egiten hasteko, bez. Claro, Kepa, nitrogeno dioxido hainbat sorburutatik etorri daiteke, aireztapen egokirik ez duten edo ondatuta dauden berogaiotatik, tabakoaren kea, soldadura. Euskal Autonomia Erkidegoko hainbeste eskolatan edo gehienetan errepikatzen den arazoa izateko, non dago jatorria eta zer egin daiteke hori ekiditeko? Bai, hirigunetan batez ere eragin gehiena duna da trafiko motorizatua, hau da, fosilan bidezko motor funtzionamentu horrek sortzen ditun nitrogeno dioxidoak dira arazo larriena. Egia da, gero esan duzuna tabakoak ere egiten duela, baina ari gera hirietan batez ere neurketa kontrol horiek egiten, eta hor hirietan garbi dago eta herrietan trafikoa sortzen duen arazoa dela garrantzitsuena eta handiena. Industria berak ere sortzen du, baina gaur egun mintzatez dugu oraindik industria egunetan kanpaina hori hasi, baizik eta eskola inguru horietan, zergatik nitrogeno dioxido honek arazoa sortzen duelako osasun alorrean, eta batez ere aurrak bere gorputza garapena egiten ari dira, izugarrizko aktibitatea dute, adinekoa baina handiago, imaginatu dezagun parke batean gurasoak eta bankoetan eta berriketan ari dira lasai, bitarte horretan gure aurrak jolasten, korrika, saltoka, aktibitate, eta orduan oxigeno gehiago iristen dute, eta horrengatik ere dira eragina gehiena duten sektorea, ez, alorra. Aitekaretatea eskasa dela ikusik, zuek ze proposatzen duzu, Kepa, zer egin daiteke eta garrantzitsuena, ea jendea kontzientziatuta aldagoen arazo honen aurrean? Nik uste kontzientziatuta
batzuk maila batean egon liteke, baina nik uste dut ez gehala kontzientzietuta gure eskoletan ze gertatzen ari dan. Eta eskolatetik aparte ere esango nuke, bai ospital, ambulategi, zahar egoitzetan, ere zaurgarria ditugu, esate baterako Bizkaian egin den Bilbaon ospital bertakoan, ez da zonalde egokiena, bez gune egokiena. Eta ara eramaten ditugu jendea osasun alorrean zerbitzuak hartzeko eta bar, ez? Eta izan beharko luke, babes gune potentea, segurua, kutsadura gutxiena duena, baina gertatzen da, bai Bilbako kasuan, punto horik latzenetako bat, hori dela, osasun zentro beraiek. Errenderian egin dugu, eta errenderian ere dato txarrenak daude, iztietako ambulategian. Eta horrela, ez, orduan importantea da, kontzientziatzea, segunetan ditugun arrisku handienak, zeinei eragiten dion, eta neurriak hartu. Eta eskola mailan planteatzen agian neurria dira, eskola garraioa izan behar dula publikoa, zerbizio honakin, ebitatu behar dugula kotxe zailetzea aurrakin korrika eta prisaka eta ezin aparkatuik eta bar, orduan horreri muga jarri berzaio, esate baterako, ni Oiartzunarra naiz, eta Oiartzunen ikastola inguru eta eskola publiko elizalde inguruetan parkina daude. Ikastola eta eskola hoien inguruetan. Orduan, hortikan aldenduen berko gentuzke parkina hoiek, kotxea gutxiago gerturatu, hori hiri handietan gertatzen ari dira. Hau da, zonalde, babesguneak sortzen dira, bernaturalizatu, parkeak egin, jardinak egin, zuhaitzak jarri, berdeguneak handitu eta barrez. Eta hortarako, beharrezkoa da, bai udalan borondatea politikoa, bai eskolan bertan arduratzea gai hori garrantzitsua dela aurran eta gazten garaipenean, eta gero familiakin. Eta esan behar dugu, neurketa horiek egiten ditugula normalean ekologista martxan bezala, baina baita ere besteakin elkar lanean. Adibidea jarko dizuet, aurtengo neurketa honetan, egin duguna da, Oiartzunen kasu honetan, bai eskola publikoan eta bai ikastolakin, hitzaldi batzuk eman, komentatu zer nahi genuen egin, eta neurketa horiek, esate baterako, egin ditugu, dozena bat eskola publikoko gazteakin, jarri ditugu probetak zutabe batzuetan, egun batzuetan, gero handikan 3 astera jaso ditugu aur berdinakin probeta horiek, eta horrek balio luke ikastola eskolan lan horretan jarraitzea, grafikoak eginez, ikusi ez horren ondoriok, eta zer hobetu dezakegun gure eskola eta ikastoletan. Lan asko egin duzuela hortaz? Kontzientziatzea jendea bertatik bertara, eta nik uste dut importantea dela hori. Hori da, kontzientziatzen lan asko egin duzuela, baina oraindik ere lan asko dagoela egiteko. Kepa Olaiz, Ekologistak Martxaneko kidea, eskerrik asko gurekin izateagatik. Bale, mila eskerta ondo izan.